Etorri, Gipuzkoako urrezko domina bere jabearen esku usteko ekitaldira. Bidaia eroso antolatu dizuegu. Lau geraaldi egingo ditugu. Lau estazio nagusi izango ditu ekitaldiak. Ba, estazioak ez zaizkit laket. Baina estazioetan gutxien atsegin zaidana... Zigarro bat? Ez. Beltza erretzen dut. Zuk ere ikusi izanen duzu edozein estaziotan neskatoren bat, maleta bat eskuetan duela trenen bati itxoiten. Bai, noski. Zenbat ikusten dira gero, eh? Ni unkitu egiten haute. Aur bat jotzen ikustea eta neska gazte bat maleta batekin bakarrik trenari itxoiten, gehien tristetzen hauten bigozak direla uste dut. Eta zergatik tristetu? Neska horren destinoa tren horrek ekarri eta eramanen duela pentsatzen dut, nahi ez badut ere. Eta zergatik ez neska hori bere kabuz doala destinoaren bila? Bai, jakina egiten ditut beste erabateko refleksioak. Ama ikustera joanen duk edo egun batzuk Riemsen alaiki paseatzera, baina ez. Azkenean derrigorrezkoa zait abandonatutako neskatu bat dela pentsatzea, eta tren horrek bere galdekura eramanen duela. Gaur nire lana Ramon Saizer Vitoriaren gorespena egitea da. Inungo nekerik gabe egingo dudan lana, eta gainera, aspaldi egin nahi izan dudan zerbait egiteko aukera paregabea. Bere lehen eleberriarekin sartu zen Saizer Vitoria euskal literaturaren historian. Noski, etzen hori bere helburua egunero hasten delako idatzi zuenean. Alegin duzen beste gazte batzuk orduan bat ere osperik etzuen euskal zerara hurbiltzen. Eleberri hura, Txillardegiren Elsa Xelenekin batera, izugarrizko gertakizuna izan zen orduan erabat lurrazpikoa zen euskal munduan. Abortua zen gai nagusia, eta sasoi hartan diktadura, eta haren kontrako euskaldunen gehiengoa, abortuaren aurka zeuden. Kanpoko eta bertako haizearen kontra idatzi zuen lehen eleberri hura Ramon Saizer Vitoriak. Eta lare, lotzaren antzeko zerbait sentitzen omen du Saizer Vitoriak euskal eleberri modernoaren aintzindari dela aipatzen zaion bakoitzean. Aberriaren alde eta kontra liburutik atera dut honako aipua. Aitortu behar dut, barregarri sentitu izan dudala behin baino gehiagotan neure burua novela modernoaren sortzaile paperean. Ia novelarik eta novelagilerik ez zegoen garaian. Eta argi ikusi izan dut beti, ez nintzela ni tituloa behar zuena, nazioak behar zuela novela modernoaren sortzaile bat. Estatu moduko bat behar duen bezala, eta ministro moduko batzuk eta polizia moduko bat, hemen bukatzen da, aipua. Ibilbide luzeko edozein idazleren lanak ditu gora berak, Ramonenak ez. Ramon gailurrez gailurdoa, 8.000, 8.000. 2000 urteak Gorden Azazun lurpean ekarri zuen eta handik 10 urtetara Everesta, Martuten. Puntu horretan gauzatzen da Saizer Vitoriaren ekarpen nagusienetako bat iruditzen zaiguna. Gerra zibila eta haren memoria mingarria, euskal gudarien duintasuna, galtzaileen duintasun erabatekoa. Martutene. Irakurri aldaukazu? Aspaldi. Eta, gustatu altzitzaizun. Bai, asko.
Literatura irakaslea komendatu zidan, baina ez da beti asmatzen nire gustuekin. Beraz, irakasleen egitekoa ikasleen gustuekin asmatzea alda? Ez gustuak lantzea? Ezin estekoa da emakumeak nola ulertzen dituen. Ez alda egia, eh? Emakumearen harima nola ezagutzen duen. Euskal gizartea bera alderik alde balditzatzen du memoria horrek. Eta memoria horren islan ere aurrelari izan da Zeitzar Vitoria. Berak sartu gintuelako Gernika, Intxorta eta beste oroimen leku esanguratzuekin batera, gudari haien bizipen eta ametzetan. Eta haien bizi iraupen mingarrian. Historia liburu askotan ikasi ez genuena irakatsi digu Zeitzar Vitoriak. Zeitzar Vitoria ez da estilista bat hain zuzen izan nahi ez duelako. Arreta eta lana beste nonbait jartzea erabaki duelako. Hizkuntza bati buruz asko jakiteak ez du literatur maisu lan bat bermatzen. Maisua da Ramon, baina ez hizkuntzakeriatan, literaturan baizik. Irakurleari ere lana eskatzen dion idazlea da. Arriskutsua ere bada Zeitzar Vitoriaren literatura. Irakurleak bere burua aldatua ikusi dezake Ramonen edozein liburuaren bukaeran. Begira dezake bere burua ispiluan, liburua bukatu ondoren, bertan aldaketarik ikusi gabe, baina barruan zerbait aldatu zaio betiko. Irakurleontzat ohorea Ramonen liburuak irakurri ahal izatea da. Mila esker Ramon, zure lanak irakurle eta pertsona hobeak egin gaituelako, eta mesedez segi idazten. Eskerrik asko. Paragrafoak hola dio. Arrazoi duzu, estaziotako bufetetan ematen duten kafeak ez du kafe izena merezi. Hemen hasi izan guztia, paraforzan, hor hasi izan guztia, eta bian oraino jundan gero. Unkituri jasotzen dut, ohere hau, esker honez eta humilki, errealitate politiko eta kulturalera garai ilunagoetan esnatu zen belaunaldi baten izenean. Iroitalauko belaunaldia izendatu gintuzten, urte hartan arestiren harri eta herri argitearatu zelako, eta ardo uzaldi hona izan zelako behar bada, beste abeste Sarasola, Urreta Bizkaia, Arregitarrak, Lertxundi Urkizu, Lasatarrak, Kintana, Mari Carmen Garmendia, harri eta beste hainbat. Belaunaldiaren ezaugarri bereziena, gazteak izateaz aparte, zera zen, ikasla ginela, donostiarrak asko, lurren nuklea osatzen genuenok behintzat, eta garaiko edozen ikaslearen antzera bizi nahi genuenak. Geure burua gazte revoltaritzat aldarrikatuko genituenak. Gure bizar, bibote eta hile luzeekin, Tabardoz eta Montgomeriz, Simon Sarasola batez ere Montgomeriz, baina euskarari uko egin gabe. Hori guztia. Eta aurkezle gisa, gazteok, izan zaitezte, jeie, edo nahi duzuena, baina lehenik eta beti euskaldunak aldarrikatzea egokitu zitzaidan. Antifolklorista ginen, folklorekeriaren kontrakoak obesan, euskara alboratu, txistua jo eta aurrezkoa dantzatuz, beren buruak euskaldun jatortzat erakusten zituztenen kontrakoak. Oteizaren akolitoen joera salatzen genuen, gure nortasuna folklore eta espekulazio metafisiko huts bihurtu nahia alegia, eta hizkuntzari ematen genion lehentasuna. Euskalduna da euskaraz mintzo dena berresten genuen arro, euskara elementu integratzailetzat genuelako, non jaio edo nola pentsatzetik ara herri bezala definitzen gintuena. Eta gogoan dut dena esatearren, elduren batzuk behikotasunez agurtzen gintuztela arrebari eta bioi kalean euskaraz entzuten zigutelako, eta bertan gerarazi ere egiten gintuzten, apaizak eta fraide zaharra izaten ziren generalean, euskarari eutxi behar geniola esateko, eta guri amorru ematen zigula dut gogoan, ze guk normalak izan nahi genuelako eta ez besterik. Kennedy imperioaren burua zen iretzat, Bahiako Txinos inbaditu zuena. Ricardok artikulu bat eskaini zion, gizon bat hildute titulatu zuena. Izenburu ona, betiko markatu ninduena,
eta urteetan jasan dugun indarkeria politikoaren aurrean, haren jarrera zer nolakoa izango zen adierazten didana. Kontua da Iboni gustatu egin zitzaiola eta berridazten lagundu zidala. Behar bada beraren gatik izan ez balitz, ez nuen lehen nobela hura argitaratuko eta ez zen bigarrenik ez urrengorik ere izango. Ez dakit bultzada eskertu behar ote diodan. Aitortzen du denbora luzean bera izan dela nire irakurle eredua esaten zaiona. Idazten ari nitzela hamaika aldiz eten izan dudala lana neure buruari galdetzeko Ibonek zer pentsatuko zukeen irakurriko balu, sudurra zimurtuko ote litzaiokeen. Gauzak aldatu egin dira ordea. Gaur egun bat baino gehiago dira guretik kanpora irakurriak diren euskal idazleak, naiz eta Etxepare poetaren eta izen bereko erakundearen naia euskara jalgi adi mundura, gehienetan gaztelaniaren bidez gauzatzen den, gero eta sarriago eta epe laburragoan itzultzen baitira euskarazko lanak gure beste hizkuntza horretara. Sail berri bat sortu behar banu gaur, zaharra naiz jarri beharko nioke izena, baina ez naizela jatorra aldarrikatzen jarraituko nuke. Eta adieraziko nuke mundua doan bezala doala, ez dudala uste ziurgabetasun egoera gainditzerik inoiz lortuko dugunik. Beti izango garela bereziak alegia. Eta hobekuntza etortzekotan, ez aigula mimetikoki handiek egiten dutena kopiatzetik etorriko. Ingelesa edo gaztelania edo katalana bera, ez zaizkigula baliagarriak eredu bezala, eta ez dugula beste erremidorik originalak izatea baino. Hartuko nituzke txikiago eta pobreago gineneko konpromisoa, erakundeen babesik ez genueneko entusiasmoa. Faltan sumatzen dut, jendea euskaltegietara maitasunaren eraginez, elkartasunagatik eta dibertigarria zelako joaten zen garaia. Gurasoak ikastolaren aldeko autua egiten zutenekoa, haietan egitasmo aurreratuenak ezartzen zirelako edo irakasleak konprometituenak zirelako. Me apena la creciente antropologización del término cultura, que cualquier cosa, correr con un eslogan en la camiseta, tirar de una cuerda de un lado a otro un puente, abrir un grupo paraguas de colores en una playa, cocinar bacalao al pilpil en una plaza, se considere cultura. Me da rabia la reducción de lo cultural al entretenimiento, que las inversiones en cultura se tengan que justificar como medio para atraer turistas que compren camisetas Basque Country y coman banderillas. Me da pena que muchos jóvenes abandonen la escuela sin saber leer, la mayoría sin saber música, y que se intente obviar que disfrutar de la mejor requiere entrenamiento. Nire honetik ateratzen hau, beren buruak beristeko eta euskolan euskalduntzen den gehiengoa gutxiesteko, auzoko beren euskerie aldarrikatzen duten gazteen arrokeriak. Ezin jasan dut euskal telebistan erabiltzen den euskera sarritan ulertezinak. Errabia ematen didate beren lanaren arrazakeria zabalkundearen izenean justifikatzen dutenak. Penagarria deritzot sormen kulturalaren eskakizun maila jasteko joerari, onartezina diru publikotik arrunkeria eta zaborreria ordaintzea eta promozionatzea gaztei zuzendua denean eta eskolan bereziki. Atzo bezala, gaur kalitateak salba gaitzakeela pentsatzen dudalako. Nahi egon nuke norbaitzuk beren aldarrikapenetan hain urrun joango ez balira. Kudeatu dezakeguna baino gehiago eskatzea ez ait inteligentea iruditzen. Deskontzertatu egiten hau zeinen zorrotza garen eskakizunetan, askotan ahulenarekin intoleranteak izateraino, eta zein epelak, otzanak eta amore emaileak euskara zokoratzen eta mespretsatzen den beste egoera batzuetan. No entiendo a quienes son incapaces de asumir que el euskera necesita de todos, incluidos los que no lo hablan. Me parecen tan patéticos los que llevan la boina con orgullo como los que se avergüenzan de ponérsela. Ad infinitum jarraitzea nuke edo ad absurdum, baina sobera gainditu dut arrazoizko denbora. Hasitako moduan amaitzera noa beraz, eskerrik asko belaunaldi baten izenean jasotzen dudan ohore honengatik. Lehen eta orain egin dudana disfrutatuz egin dut, inork ez dit ezer zor beraz. Eta inork ezin dit gehiago eta hoeto egin ez izanaren damurik kenduko. Eskerrik asko. Manuskrito bat intzun. Lehen bazian bak kuadernoien milimetratuak, olako, eta horriak
hori jar zidan, akordatzen naiz. Eh? Eta azkenean buzoian utzi zidan. Eta... Zaten, joder, hemen zera bat dago. Hemen joia bat dago. Beha idazle izaten azten da, berak esaten du, euskeraren normalizazioan alde ez. Eta bukaeran bilakatzen da idazle. Zure egia lehenetsi duen herritartzat zauzkat. Zure buruarekin leial izan nahi duen pertsonatzat. Soziologiarekin, gizartearekin eta literaturarekin konprometitu zara, baina alor bakoitzari dagokion konpromiso klaseari eutsi diozu. Alor baten egitekoak eta besteenak leku aldatu gabe. Soziologiaren baliabideekin aztertuz gizartea, konpromiso etiko personalaren bidetik entzunarazi zure ahotsa, literaturaren giltzarekin bilatuz, literaturak bakarrik eman lezakeena. Zerbait esatekotan, hobe esan nahi denak pisua izatea. Eta esan nahi denak pisua ardezan, zure literaturan asko dira eta sakonak gure gizarteaz egiten dituzuen hausnarketak zalantzan jartzen duzu, edo besterik gabe, zuzen-zuzenean seinalatzen duzu, jakintzat, segurutzat, eztabaida ezintzat daukagun kontu asko. Askotan ordea, egiatzat eta zalantzarik gabetza jotzen ditugun kontuak izaten dira debate gehien behar izaten dutenak. Konbentzio sozialak, kontrastatu gabeko usteak, egiatzat ematen diren gezurrak dira errotik ateratzen zailenak. Halako konbentzimentuek onarpe soziala handia izaten dutelako, horietako asko beranaldi batetik bestera transmititzen direlako. Zuk askotan esana da beranaldi batek ez daukala zertan hipotekatu hurrengo beranaldia. Norbanakoaren askatasunaren aldarria dela, belaunaldi batek besteari oinordetzen utzi behar dion ondaren nagusia, herentzia morala. Izate historikoak gara, ez gaude predeterminatuak modu batekoak zein bestekoak izatera. Erreferente propioen bilaketa da, besteak beste, bizitza. Palabras mayores. Idatzi egiten dut. Idazten saiatzen naiz. Idazlari bat. Un escribidor, en el mejor de los casos. Un petit écrivain, un piccolo escritore. Orduan gazteleraz errazago idazten baduzu, zein da euskaraz idazteko motiboa, galdetu dio. Atzerritar baten kasuan, errazago onar liteke galdera hori fede honez egina dagoela. Idazleak ez du hizkuntza aukeratzen, alderantziz da. All right, esan dio Linek pentsakor. Garrantzizkoak iruditzen zaizkidan beste kontu askoren artean, sarritan aipatzen duzun duintasuna ekarri nahi nuke ona. Zure liburuetan, Martuteneko hainbat orrialdetan batez ere, narratzaileak seinalatzen digu euskaldunak nola sinetsi izan dugun duintasunak ez dakiela klase sozialez. Galtzaileen duintasunaz ere behin baino gehiagotan mintzo zaigu nobela. Indarkeriaren aurrean, gordetako isiltasun ustez duinak salatzen ditu. Duintasunaren aitzakiarekin estalina izaten diren ahuleziak eta lotsak. Gaixotasunaren eta heriotzaren arteko duintasunari eutsi nahiaren kezka agerira liburuan zehar. Eta eskertu nahi dizut xehetasunei ematen diezun garrantzia ere. Xehetasun txikiak ate handi batzuk dira zure liburuetan. Eta zure pertsonaien jokabide, zalantza, ahuldade eta miserien gordelekuetara garamatzeten ate hoietatik esartzen gara irakurleok, antxe egiten dugu topo gure jokabide, zalantza, ahuldade eta miserien ispiluarekin. Zure liburuetako ispilu horretan, usteldura forma askoren kontakizuna dago, eta egiten duzun defizit moralaren erretratua ezaguna egiten zaigu, oso gurea. Eta hain modu naturalean toleratu dugunak eta orain gogoratu nahi ez dugun horrek, deser oso jartzen gaitu zure horrietan barrena. Baina ez gordin eta zakar, dotore bezain zorrotz baizik. Irakurle asko dituzu zure hurrengo liburuaren zain. Baina zu idazten hasi zinenean, euskararen publiko urriak ez zuen ez ulertzen ez onartzen egiten ari zineten lana, eta publikoaren faltan publikoa sortu behar izan zenuten. Arriskatzen den idazletza zauzkat. Zure obra gehienak koska bat estuago egitetik sortuak dira. Orain arte egindakoak asetzen ez zaituztelako segitzen omen duzue idazleek idazten, lortutako estatusa galtzeko arriskuaren gainetik. Naiz porrotaren mehatxua beti egoten dena iduru.
Gipuzkoako diputatu nagusi gisa eta irakurle ere banaukazun aldetik, bihotzez eskertzen dizut zure lana, erakutsitako adorea eta duintasuna. Eta jakizu, jaso duzun Gipuzkoako urrezko domina ezer gutxi dela, guri eta gure atzeti datoztenei utzi diguzun zure liburuak irakurtzeko sari ordainezinaren pabrean. Eskerrik asko, Ramon Saizar Vitoria. Politia izena. Ez da itxusia, baina ez da oso erraza eramateko ere ezpentsa. Eta hori? Mamondu guztiak, Lili esaten duelako. Eta hortaz aparte, jendeak pentsatzen du izen horrekin ergel samarra izan behar dudala. Nolako suertea daukazun. Zergatik? Izenak eta datak gogoan dituzulako. Nik ez dut buruan ezer gordetzen, desastre puto ba naiz. Anak esaten du gaixo zaudela, tetzarela zaintzen. Bueno, ez jaramonik egin. Gaixo nago, baina ongi sentitzen naiz. Da Ramon batez ere langile amorratu bat. Beti danik irakurri du asko eta irakurgeta horren eta lan horren ondorio dira bere obrak. Nik ia novela osoa zakartara botatzen ere hola zea baten ikusi dut. Da genio bat narrazioa. Kontatzeko moduan, ba, detailez aparte, nola egiten duen egituran. Arotz lana nolakoa den konstruitzen duenean novela guztia. Ja, idazle deserosoa da. Pentsatu arazten dizun idazlea, eta igual egia konsolidatuak balantzan okilikolo jartzen dituena, ez? Baina, nire uste dut literatura garaio ekulertzeko derri horretu beharrekoa dela. Nik uste dut Ramonek eta Ramonen generazioa, Ramonek eta Txak adibidez, inventatu zuten literaturgintza berriak autoestimu berri bat eman digula guri. Torain badegu zertaz arro egon, eta da guk, ez Ramone bakarri baizik, eta gehiago zeratu, eratu duten novela txukun, literatura duin munduan inungo lotzarik gabe ibiltzeko, eta autoestima hori, badegu.